Iker Kuko itzizun, Iker Markinezea, Bai. baina guretzako Iker Kuko izan za beti. Horixe da. Bueno. Osagaiak hemen. Osagai... Urrengo errezeta zein da? Ba, nire estiloari jarraituz osagaiak erabateko Simpleak, ezta? sinpleak. Almejak txakolierara. Bai, almeja, benetako almejak, hau da almeja bat, hau da almeja on bat. Galiziako almeja da? Bai, galizikoa. Galiziakoa da honena. Galizikoa da, honena askokatik. Zure hornitzaileak ekartzeiz. Bai, Alfonson eskutik, almejariko bena beti. Oso ondo. Kaixo Alfonso hori, agur bero bat. Bueno, hemendik. eta Baratzuria, irina, eta gero txakolia, zati gaurkoak izan maria txakolierara. Gaineta, berezia. Bai, Getariako txakolia. Getarikoa. Hau Juanek denere hornitzaile, ustako hornitzaileak ekartzen dit. Nagusitako batek, ezta? Bai. Honek gauza asko ekartzizkizu. Bai, urdaezpikoa, olioa, gauza asko ekartzen ditu. Eta, bueno, berarekin, harremana, guain, jubilauta dau. Eta jubilazio hortan, beha egin nagusantzaiona egin nahi da. Dala matxa, ondarri bizuri matxa dala txakolia egiteko erabiltzen den matxa, eta ondarri bizuri hektaria pare bat landatu eta hortxe ahi da. Igual hortan harrapoko duzu lanen. Bai? Juan! Bai? Atxaldeon! Hoxe da, Juan, bai. Bai, zer dire? Zer moduz? Ikerrekin hau hemen? Bai, mugilona. Aixo, Juan, zer moduz? Ondo. Ondo, xantzo bat, hemen, guain jubilau eta ondarri bizuri landau eta hortan aitzea izela guain. Atxalde, goiz, atxalde. Hemen, indarra zerbait. Zimo da, zialtarikako ere. Hortuan altzaude beraz? Bueno, hemendin altzaude beraz? Maztian. Osa, esan atortu ni berriz, maztin altzaude? Claro. Bai, maztian, hau. Jotasu goiztaka atxalden lanen. Txakoline harra ateatzeko. Hori, bakitzu, haurra matza hola inberda, txakolino latertzeko. Matza zaki berda. Juan beti apostu indo kalidadengatik. Bere produktu guztietan, kalidadea izan da, gozai garrantzitsuna. Juan, zuzea Ikerren hornitzailea, zaiazu zerbait Ikerri buruz, Ikerren inguruan? Ikerren buruz, dudak urte asko da horratzik joa. Bai, urte asko. Zeinalia hori da mutilona dala hori de, oso. Bai, ez da, mutilona jatorra. Jatorra eta ekosin hona gaina. Eta bai. 12 urte, guendala 12 urte kuko hartu, eta egun baten atea etorri zan, jo batea eta ni joan naiz. Eta etorri zan bere produktuekin, eta ordutik honea, hola saitzen ditu, 12 urte. Oso ondo. Bai, hola gabiltzeko ekarri. Gaur, Juan, ire izenen, inbardi hau hemen, gaineta Ostola eta familin upetegiko txakoli hartu, eta behakin almeja batzu irikik baizki hau. Zer ite zai, Juan, almejak? Hori kristola, nire urruti gotia, gertu banote guztua nire tartien. Hori etorriko zan, haure juergistea da hori. Oso ondo kontzera gara egin da, hori ja, nik urte asko azkatuan godea ikasteko. Oso ondo, matxakin hor dunzu. Horrekin ja nahiko. Bueno, muxo handi ba, Juan. Bueno, aio, Juan, egun gotxuk. Aio. Ongi bili, aio. Bai, agur. Familia hona, hori izan oso atxeginak, bai, oso. Juan Mardu. Mardu? Katalana? Mardu da beraien distribuidoran izena. Ez que nuen, Mardu. Bueno, hemen iken duna da almejantzako, baratzuri txikitua, hemen olioa behotzen jartzen gea, baino... Ze soinu arraroak atatzen ditu gure soak. Bai, normal izaten, hasierako... Hemen txau diskoteka bat egon, Eta, gauza kurioso bat esan dutu. Almejak edo legatza edo edozein arrai saltxa berden edo iriki bar ditugunen da batzuri da honen tarten. Batzurik salto egiten donen, deitzen zaiona dela dantzan jartzen danen. Bai, hori gustatu zitzen, zure errezeta bialdi zenean. Batzuriak dantzan aritzen denean. Baratzuriak geldi hoten dira, eta olioa behotzen danen, hasten dira dantzan. Hau da dantzan. Hori da. Izugarri garrantzitsua da, izugarri garrantzitsua. Orain harina botatzea. Orain irina bota. Koilarakada bat, irin. Etxean, apuntatu beharrekoa, kuaderno berdea, bagizue, egunen batean, sukaldunak izango zeaten. Ikusetu batzurik ez daukegela kolorerik. Hori da, ikusentzule guztik. Zergaitik ez daukate kolorerik? Kolorea, guri interesantzagu ez eukitzea kolorerik. Bestela ikendolako saltxa tintatu. Eta batzuri zaporea eman, hori ez dago interesatzen. Orduan zaporeak, baratzuriak behar du gelditu txuri. Beti. Hori da, oso garrantzitsua. Ordu nahi botatzen diuna da txakoli txorrotada bat, bai? Eta segida motako diuna da
Almejak oso azkar egiten dira, ez da. Almejak egiten diana da, honentzako tapatxo bat edo haber bilatuko zen idaken. Hemen tapatxo bat. Almejak egiten diana da... Hauxe beha. Bea, ze ondo, baina ikusikin da hor. Almejak egiten diana da 2 minututan. 2 minututan. 2 minututan almejak prest Eta txakoliak ze zapore ematen da, itxaso zapore hori ez? Edo zer? Ez. Txakoliak egiten duena da, almejak ematen dio itxaso zaporean. Eta txakoliak egiten duena da, orain di hori mantendu. Zati, txakolia itxaso gertutasunean egin daulako, dauken zapore azido hori edo vertikal oso zapore bixia dauke, eta hori ematen dio asko gatzan influenziatik, gertu daulako. Orduan, laguntzen dion edari bada, asko laguntzen dion. Orduan egiten duena da zaporeari lagundu, hori da. Zugarri laguntzen dio. Orduan, gero perexila botako dugu. Bai, perexila botako du eta beti botako du azkeneko gauza. Zati, perexila, bai, moztu, eta bai bota ingo dugu azkeneko gauza. Zati, hau, horri ongo alimarazan, irakitzen, gutxi gora bera, pare bat minutu hortan, egiten dona da bere kolorea galdu, eta bere dauken gusai eta ze hori galdu ingo luke guztie. Bueno, ikusten duzu, hau da. Hau ja da egin dago. Bairatu ingo dugu. Irikin marko dira. Nola jakin egin da darela, almejak. Almejak egoten dira bizirik. Eta prestatzen dianen, ja egin nahi darenen, guten dira irikitzen. Irikitzen dianean, behak duten salda guztia, salsara aportatzen dute. Eta, ikusten duzu, hasi direla, pixka bat, irikitzen. Ai, almeja zeona. Zeona, honi pixka iso emango dio. Pixka tapatu. Iker, eta txakoli honen berezitasun bat? Bueno, txakoli honek almejak irikitzeko berezi, Bai, ez da? Jatzen dalako berezi dala. Berezi da, txakolia gaur egun betiko txakoli hortatik arata gore juten dira. Azkenen gortetan, izugarriko buma izan du txakolinak. Eta honek doken berezitasuna da, behan dugu jasotzen dutela, mastiak ere zarrago dira, orduan txakoli pixka bat seriosagoa da, denboran iraupenare luzexago aukitzen do, gaztauke urte beteko epe klasiko hori, eta nebali batzu probatzeko. Bai, daztatu ingo dugu, ez? Ingo duguna da, atea, eta hori da. Tragotxo bat emango dugu, bertzeko. Oso ondo. Hau ez da puskatzen beste txakoliak bezala. Zergaitik ez? Zergatik, ez dago interesatzen honek eukitzea beraldiko txispa, baizik eta ardo txuri baten tankera edo... Bai, txakolina normalean hori poteatzeko tarabili izan da, eta orain berriz, jatetxe, jatetxe garestienetan da, zerbitzatze dute ardo txuri izango balitzu. Bai, badak ez zatitan hori txakoliaren asko harritu zitzaidan gauza bat izan zen. Esan. Txakoliak urte pasea edukitzen zonen, urtetik pase egoten zanen, orduan gertatzen zana zen, txakoliak txispa galtzen zuela. Orduan egiten zutena da, txispa hori berreskuratzeko, oso urrutitik puskatu, txispa hori hartu dezan. Honek ez dauke horrelako arazorik, orduan txispak beak arduak badu. Txispak berak du, ez da? Orduan... Bueno, errezeta bakizue, webgunean dauzkazuela. Ez ditu guztiak esaten programan, zuek webgunean ikusteko, eta horrela gure webgunea bisitatu ezakezue. Hauek txirlak benetako txirlak dira. Baina benetan, hau zer da, baina... Hemen produzioan dauden guztiak kontatzen ari direla. Hau haitxi mesedez, lankideok, hau haitxi hola denak. Denak egila esaten, aiatuko altzagu. Bat behintzet, ez ikira bat. Bueno, topa ingo dugu. Iker. Joan. Txalo bero bat hemen taldekide guztia mesez, baina ez diozu txalo emango ez? Ez diogu emango, Astea pasada. Oso ondo, motel. Oso gustora. Kasi dat pilo bat, benetan, Manire gustora. Oso jatorraiz, oso harreman politiako aurnitzaileekin. Izugarrizko maitasuna dio zukaldea, eta hori nabaritu da aste guztian zera. Eta benetan. Hornitzaile guztiak eman ditut, baina gustauko ditzatik hornitzaile bat aztu zait, eta ez ziak itzein. Ezaiak zein deken. Da ere, irun eskato, loinaz fruta dendan, eta eraientzako irun eskatzako agur bero bat. Gero ere bai, ire aitari eta izaskun amari. Izaskun ere amari, txalo handi bat. Txalo handi bat ez da. Horia, eta baita familia, goña, SMI. Nera aitare beti bioten da lanen eta laguntzen baita. Bueno, nengo hau? Bai, janal me jalasai. Zemuz?
zaporea, bai. Topa, zaporea. Txakolei tokea, antzematen zaio. Guztiz. Bueno, ba. Eta falta balin bada, ez da la falta. Oantxe. Zuen